Nik aukeratu dudan liburua Hortzadarrak sutan da. Fernando Morillok idatzi zuen eta lehen aldiz Elkar argitaletxeak argitaratu zuen 2002ko martxoan. Nik hirugarren DBH-en irakurri nuen eta asko gustatu zitzaidan. Oso entretenigarria da, 8 gazteren historia kontatzen duelako eta gainera irakurtzeko oso erresa da. Erritmo azkarra ere badu, ez baita xehetasun sakonetan murgiltzen. Esan bezala, 8 gazteren historia kontatzen du, 18 urteko 4 mutil eta 4 neska dira, eta Donostiara aste bat igarotzera joaten dira, kursoa bukatu dela ospatzeko. Astea lagun baten anaiaren etxean igarotzen dute, baina ez dute bere baimenik. Aste horretan zehar zenbait gauza gertatzen dira eta hoien artean oso harreman estua eraikitzen dute, baina etxera bueltatzen direnean harreman hori hautsi eta bakotxak bere bidea egiten du, batzuk bikotekidearekin eta beste batzuk bakarrik. Hala ere, hortik 15 urteetara telefono dei arraro batek lagunak berriz elkartzen ditu. Telefono arraro dei horrekin horren ondoren zer gertatzen den jakin nahi baduzu, Hortzadarra sutan liburua irakurtzera animatzen zaitut.